pozik dator kontu kontari. Bat, bi, hiru, hemen da miru, gure gana kontu kontari. Txita abenturazalea. Landa zabaleko baserri batean hantxe bizi zen oio bat, oio ama. Oso pozik zegoen bere inguruan zituen 12 arraultzekin. Kontu handiarekin eta maitasun handiz zaintzen zituen. Eta pixkanaka bere mokotxoekin arraultza puskatu eta banaka txitatxoak ateratzen hasi ziren. Mokotxoa atera eta pixkanaka beraien burua ere agiri zuten. Horrelaxe jaio ziren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10 txitatxo politak, denak txikiak. Beste biak hortxe geratu ziren oraindik goxo. Orduan, oio amak etxolatik kanpora ateratzea erabaki zuen bere 10 txitatxoekin jana emateko. Eta beste 2 txitatxoak hortxe utzi zituen arraultzaren barruan oraindik goxo, etxolaren barruan. Baina oio ama etxolatik atera eta pixka batera arraultz bat mugitzen hasi zen. Eta zulotxoa ikusten zen arraultzaren barrutik, mokotxoa ageri zen zulotxo hortatik. Bai, txitatxoa zen. Txitatxoa pixkanaka arraultza puskatu eta bera ere jaio egin zen. Eta ingurura begiratzen hasi zen. Lastoa ikusten zuen goxoa, etxolako zapaia dotorea, baina ez zuen bere ama ikusten. Eta txitatxoa pixka bat kezkatu egin zen. Non dago nire ama? Eta orduan, etxolatik atera zen. Etxolatik atera zenean, baserri inguruak begiratu. Baina ez zuen bere ama ikusten. Alde batera begiratzen zuen, baina ez zuen ikusten. Beste aldera begiratzen zuen, eta han ere ez zuen ikusten. Orduan, gure txitatxoak bideari ekin zion bere ama bilatzeko. Bidean aurrera zijoala, hantxe ikusi zuen Beia. Beia lasai zegoen belarra jaten. Lasai zegoen, baina konturatu zen hortxe lurrean behekaldean norbait ari zela bera begiratzen. Gure txitatxoa horrelaxe geratu zen Beia ikusten. Alde batetik begiratzen zion, bestetik begiratzen zion, eta pentsatzen zuen, nire ama ote da. Eta azkenean, hain lasai zegoen Beia, pixka bat urduritu, eta bera hasi zitzaion hizketan. Zertan ari zara begira? Zu altzara nire ama, galdetu zion gure txitatxoak. Ez maitia, ez, ni ez naiz zure ama. Eta txitatxoa oso triste jarri zen.
behiak, txita hain triste ikusi zuenean, horrelaxe esan zio, baina kezkatu maitia. Zure ama, ni baina txikiagoa da, ni oso altua eta handia naiz. Zure ama, ni baina bajuxeagoa eta txikiagoa da. Bidean zehar aurrera jarraitzen baduzu, aurkituko duzu. Eta txitatxoa, alaitu egin zen. Eskerrik asko, agur! Eta gure txitatxoa bidean aurrera jarraitu zuen. Bidean aurrera zijoala, hauntzarekin topatu zen. Eta hauntzari begira geratu. Eta esan zion, zu, behia baina txikiagoa zara. Nire ama altzara, galdetu zion txitatxoak. Ez, ni behia baina txikiagoa naiz, baina ez naiz zure ama maitia. Txita, berriz ere triste jarri zen, jo! Begira maitia, nik 4 hanka ditut, behia bezala, eta zure amak 2 hanka ditu, zu bezala. Bidean aurrera jarraitzen baduzu, topatuko duzu. Eta txita, alaitu egin zen, eta bidean aurrera jarraitu zuen bere ama topatzeko irrikitan. Aurrerantz zijoanean, bapatean, hortxe, zuhaitzaren adar baten gainean, belea ikusi zuen. Eta begira zijoela, esan zuen txitak, 2 hanka ditu ni bezala, eta 2 hegal. Zuhaitzara nire ama, galdetu zion txitak beleari. Zure ama, 2 hanka ditut, 2 hegal ere, baita ere, baina zure ama ni baina pixka bat handixeagoa da. Eta txita triste jarri zen berriz ere. Negar malkoak ateratzen zitzaizkion. Eta beleak txita triste ikusi zuenean, honelaxe esan zion, begira maitia, ez jarri triste, aurrera jarraitzen baduzu, zure ama aurkituko duzu, ikusiko duzu. Txitatxoak aurrerantz egin. Eta laku batera iritsi zen. Eta laku batean antxe ikusi zion. Ate ama bere atetxo umetxuekin. Eta txitatxoak begiratzen zion. 2 hanka ditu, 2 hegala. Eta belea baina handiagoa da. Hori da nire ama, amatxo! Deitzen zion txitatxoak ateari. Ez maitia, ni ez naiz zure ama, esan zion ate amak. Orduan, negar zotinka eta negar malkoai, ezin eutxiz negarrez hasi zen txitatxo gaixoa. Nire amatxo. Baina ate ama maitakor bat bezala, honelaxe esan zion, lasai maitia, begira. Zure amak eta nik antza handia daukagu, baina nik honela egiten dut. Eta zure amak honela egiten du.
bidean aurrera jarraitzen baduzu, aurkituko duzula, ziur nago. Eta momentu horretan, uso bat zebilen inguru horretan, egan. Eta atea amak txitatxoari esaten ziona, dena entzun zion. Eta honelaxe esan zion txitatxoari, txitatxo maitia, ni egan nabilela, ikusi dut non dagoen zure ama. Bide honen bukaeraraino joaten bazara, haun aurkituko duzu, zure ama eta zure anai arrebak. Txitatxoa poz-pozik jarri zen, eta bidean zehar ibiltzen hasi zen lehen baina azkerrago. Gainera, ahate amak erakutsi bezala, bera ere kantari hasi zen. Bidearen bukaeran, eta bere ama eta bere anai arrebek egiten zuten hotsak entzunez, hauen gana iritsi zen, hantxe zegoen bere ama, lurreko janari guztiak biltzen bere anai arrebentzako. Eta deitu egin zion ozen eta alai, amatxo! Bere ama lurrean mokoka zebilen eta burua altxa zuenean, ezin zuen sinetsi. Baina maitia, zer egiten duzu hementxe? Etxolan utzi zaituztet goxo egoteko, zure anai arrebekin atera naiz janari pixka bat biltzera. Baina bere ama harrituta zegoen nolatan egin zuen hain bide luzea eta berak bakarrik. Orduan txitak kontatu zion bere amari nola etxolatik atera naiz eta lehenbizi behiarekin topatu naiz, baina behiak esan dit, zu zinela bera baina txikiagoa eta bajusiagoa. Orduan aurrera jarraitu eta hauntzarekin topatu naiz. Eta hauntzak esan dit, ez dituzula lau hanka, bi baizik. Orduan aurrera jarraitu dut eta belearekin topatu naiz, baina berak esan dit bi hanka baietz. Eta bi hegala ere, baina bera baina ondixeagoa zarela. Ondoren topatu naiz ahate amarekin eta ahate amak esan dit, berak honela egiten duela, baina zuk honela egiten duzula. Eta azkenik uso jator batek esan dit ikusi zaituela eta korrika etorri naiz zureganaino. Oio ama, txunditurik zegoen bere txitatxoak egin zuen bide guztia ezagutu zuenean. Eta bere anaitxoak eta bera ere bildu eta berriz ere etxolara itzuli ziren poz-pozik denak elkarrekin. Badator txoro txaranga eta di iporruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com.
beltza data, ez du koska egiten, begi bat ixten du jolastu nahi badu. Txuri beltza data, ez du koska egiten, begi bat ixten du jolastu nahi badu. Pintxo, pintxo, gure txakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Pintxo, pintxo, gure txakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Txuri beltza data, ez du koska egiten, begi bat ixten du jolastu nahi badu. Txuri beltza data, ez du koska egiten, begi bat ixten du jolastu nahi badu. Pintxo, pintxo, gure txakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Pintxo, pintxo, gure txakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Pintxo, pintxo, gure txakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Pintxo, pintxo, gure txakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Badator txoro txaranga eta Dei Iparruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com